Jose Andres Arrate Espila, urkisago ikun jaiztagu, naitzen zeme izarrena, baina eskola azterik hartzen itzenin, hau feliz, asko, itxola gurin etxe guzin, gure ama, nire ama, eta felizen ama, parintizin, laka, da guk etxe gu. Gero Jolanda ebilen besti, kondetxo barrikoa nibin urte bat zarrau, aba urreko urtetik ebilen, da txian aurretik batzan, da ja eskolako egin deunken ebidi. Ni neu txartuen nahen pasau eskolan, makinatxu bat barre egin deunan, nire azteriko eskolan. Luis Mari anakabeku, lau sartu ginen bat, Luis Mari, hau Josinazio, Aiukiz, da Isidor, besti Isidor remetariko gineztu, asko Isidor ikutzi bitxe menia. Isidorra zan, areke ingoitxu aurten, hiru ingoitxu diziemblin. Bai, baina gauaz bat azena, Juan ebilen aurretik. Da, niko lehengotan da ondo, ase lehengo egon itzena, Andre inuzen hori, Emilia gaina, ondartuko, akabartena gehiztu zen. Nine hori umetxu ondi onda, ezozten ez eraitxe mene. Gero gaina udaletxin ondarun hasi nintzenin, beran anaixi eukien duen, intermentore, gaina, bai. Txistula izan aitxe, bai. Da, hor baina eskolan, ni neuk ondo pasen eran azteriko eskolan. Txarto bai egune pasako gendu zen, da, zer da, eta prastari asko itxen duen, ikesi txinen eban ez ebitzen, gero be ondo molda duten zen. Ondo pasan zen. Eta repetiru. Horarixu eta esan, horarixu. Ba, horarixu goixe, beratxetan zartu, 12 bitxerestan, gero atza osta gordu bitxerestati leute bestan. Egitxeen duen, etxetik egunken kilometro bi inguru, oinez zutenan, oin bino bi garbixeu gotezin, zuzen zenak, normalin jute ginen itxolat iziartz, honen bide luzetxu, baina beti, antxe. Alkara zutearen, Felizez, Luis Mari anakabeku betortezan, txolatik, handi alkara zute ginen, da Jolanda, bai, Jolanda kondetxo barreku, bai, lehengotan, da gero, anaixi, zen Santandoren bizidana, nire anaixi, handik aba urtebi atzetik, zen urtebide gaztia. Baina, azteriko nire rekuerdu gehiago izan da hona dugaz. Irakasien izenak esan da? Irakarli baxe, Emilia gaina area ze nik ustot urte bat egin bala, Emilia gaina. Frankizan, bera? Tana, Dotrini da Karalzo, da beste. Egun izazpiazpina? Da, ez zauken besteik, da erdera zeitxe martzen duen, zigortu, da holako txegauzak egutzen bakar. Euskera zeitxe martzen duen, bai, erdera zen bihar, da, nitzeko nahiku, baiztek eta gehiztuena, haxe zan. Gero haxe, Maria Asunción Carazo González, zan burgaleza, etor zen, da, arekosta zeban, euskera zeinarren da, berak ez egiten euskeraz, baina euskera zeinarren da ezoskune, atzen berak euskera bastante ikestxe juzena. Bai. Erakusteko sistema bera diferentik egin. Bai. Arek ipini dituen da. Gomaz erakusteko gara bestik esplikeu. Ni adibidez, nik osaba bat neuken, ontxe, pasan urtin hilde gaina ontxe, eta Inazio, Aretxe ja eskola jun orduko gauza asko erakustezten, iluntzetan erakustezten, idazten da, bentze idazten da, hori numeruk eta itxen da, ja banek itxen da besti, Luis Mari bai, Luis Mari honek bestatu bagitxia, bueno. Eta gero antxe, diktaketak eta diktado, egunero, eta faltak eta izan da bera, Feliz izan da bera. Feliz baino faltak egiten du, baina... Bera, ikesteko, egunezko horrela, etxasetan dini faltak. Baina hoxe ba. Baina lehenengo erakutsi bida, erakutsi bida lehenengo. Bai. Gero, mantenizan horretik, tintak eta horrepeko Pizarri. Bai, Pizarri gautxeen duen, da handele inu guztetu gana Pizarra, eta gero dita, zera itxuan, da Pizarran asko itxeen, lehenengo umik inde asko. Gero, tintia zik ezuen gaupe, tinterun eta guzti plumi haurin, horre zabala ninak hortan, punta zorrotza,
punta zorrotza eta da busti, da areaz idazten duen. Ondo txarto, hagen duen besti. Bai, ikesten duen. Nekarreko noa, zertifikatu Anenti, zabalaz eskribiteko. Gure ekarriko nahi dugu, Horrengo batuko motxilla asuntu edo milioikuten apatezatu. Etxar gauzak editu. Bai, ametxe zierri pintxo, onako zer bat. Hori liburu bar, uteko onako zer bat. Onako, bai, motxiliez, onako poltza bat. Bai, dano, estetxe, gero haurek emonero paute erosi ustot, Emon... Bai, baina estetxe, gure ama josikoan, ez da, baina estei bat, tia jospa josikoan, bai. Hala hoxe duten, bai. Eskolian... Bardina bada, explika eskolian, pixkate, zer recuerdo dukuzun ez zelan, zan... Eskoli lehengo nihun itzenin, akortean nien, eskan hausik asko, Anakabeko neskak, anamari eurengu maitena ergeizku, marikontxi garrokut, neska, gero horre danok zine felizen erare bueltaku, hortxe. Orduan ni baino zei urte, eta horre urte bixen ja loli alde ban, loli gaina urte bat iban etxe anamari urte ban, da gero gelditzu zine neska bakarrik, Mariluz beketxeku, da Jolanda. Aiugizku eta horrek gero, orduntxa hasiko zein. Batzuk alde eta besti hasi baina, gero etorzen Pili aldeku, da Maria Rosario azterrikugu. Da, gero asko jauzen azterriku eskolan, jenti gitxitzu zen, asko gitxitzu zen. Andereinu horrek felizek eta gero eukien duen, hoxe López Ortega, da gero ondartara, Maria Asunción Ibarrola, hori felizek ezeban, gero, ondartara, bai. Bai, kotxia estortezan, ja bidi iben, azterika kaminu iben, ja, hortxe nik eukoneban orduan amaiki bat urtero, da, kotxia lehengo itxena nik ondarru, beheko kosta, ez ni bahau astuaz, itxi astuean, ez nik orduan sosoventako sosok hartzuan letxo ona, da han itxi astu, haitxe gelitzen haitxe ma ez ni batzen goxeguk, eta nik bahau ara, da maiztriaz, andereinuaz juten nintzen, kotxin, azterrika eskola. Han itxi astute. Eta gero astutzen jasote da? Astu, gero haitxe bajatzen zen, astu haitxe zen pentsu kargau gaina, eta hori pentsuaz astu altzeu gorutz. Ia gaur egunin, ia beratzi urteaz, ume bat bialduan, goxeko zazpietako. Beratzi bat urte eukonean, nik orduan arajuten azintzenin. Gero ez teik itxia, gero biherra gogondik izakun, etorri bazarra izan biherra itxo gogondik, pentot horrek emoteko gogu itxeko ez dilea horrek eusera da. Katzen zineten eskola junbarik, etxin biherra itxeko? Ni oso gitxi nau, oso gitxi juten zen. Ni nau gurine, gaurine izan da, eskola junbarik horretan gure ama zerazan. Oso gitxi, nik failionean, nik neuk oso. Bestik adibidez nire zazo Luis Marip oso gitxi ibiltzen harti. Beste batzuk lehen esan da benare, beste batzuk adibidez honek aiugizkuk eta beti egitxuen atxegizi iztorteko, batin koneferak egitxen, bestin hori ni neuk oso gitxi failionean eskola. Beste, gero gauzak inako horten harin, lehena, bana-banan azteben izena esateben, Andreinu, nik barre geixen itxena izan, Ignacio Plaza Malatxebarria, Bonik, cuidando ovejas en Azcate. Cuidando, no es
Justifikazio. Eta horrek, kuidando, horrek. Eta gero eskola bueltan ibitxe ginen, korrure futbolin, nindeu Makalan zen, Makalan kontu. Da honer zine, Feliz, honer. Potolu, bai. Luis Maria, zera, bai. Bai, da... Zer eskola zin gehiago? Futbolin eskola bueltan, mogar bitxan. Eskola jute ginen, ordu erdi geunkenin, jaz honek eta hasi zinen, haute boni hasi, Feliz de boni hasi, ondarrun futbolin. Orduan zeuen azterketana futbola. Bestik zeuen honek hasi zinen ondarrun, juvenilita juten. Boni plaza, da hau Feliz, da... Eskola, gero horre Maria Zunen gizuna zan, erandixo zan, lehendakarixe, presidenti zen, erandixoko ekarrezkun baloia. Artzen baloie, da 300 orduko korrun gauzen futbolin jokatzen. Ez gen nule itxele zeuen bestei futbolat, aurretik bai bitxe ginen, kakantzeroka, eskoliei hueltaka, bolaketan, bolatok ixe bauen. Bertana eskoletxe ondun. Baina gero, ja honek azizinen futbolin, ez zeuen bestei futbola. Futbola eta futbola, zapata papurtu arte. Neska behitxe ben? Neska, bai, Jolanda zan, famau ondo itxuan, bizkorra gaina. Jolanda kondetxe barri du, Jolanda harriaga. Ez dut ikusi jundan urtietan be. Han eskolan ibili negoen ez da asko ikusten. Ametxe berretxun bizi dino, ikuste itxua, bestelan asko da ia zemate hasi ginen guan azterko eskolan. Bai. Bai, da... Gero, hori erderaz ditekun sakapunti motetuen? Sakapunti izan dugu, sakapunti testigo? Bai... Bata bestiek, zeintzuk zein daben, gero apuntago, kastigo goteko. Ez hori punti izan da zen mireneko kikeri izaten da, beste zoze bentuta da, neko bako txine nivel... Baina hori milian denporan, zego nik miliaz urtetxu baten, orduntxe 6 urte itxeko eta dauket honek nahorxek eta zigortuta asko eta zulure eta zartzen da horra rekuerdo asko duket, nik hori baina ordumetako gauzi ni ondion oso uminitzen. Kontau itxe zuluana, detai niguan, kontau zuluana. Zulun gero, ni ondanan hiluleu biderro. Eta aztari bat beti itxen duen, ero bata, ero besti bota, ero borra homi bota bat abesti, ero itxe bat ikusten bagan Andreinu, barrure. Da zulun han barrun, ilun egote zan. Bai, han barrun, zuteko gure egote zan, behien. Da haintxe, denpora pilu haintxe barrun, de gero, baina, bueno, baina bost bider bat erute, bat zinen egin txezinen da, ja ez otzun arduren dibizten da. Eta zeitu zin kastigo gehiago, lehen izazu bai... Hori dauket oso rekuerdo, balbaltza dauket, hori hasierako, bost urte, 6 urte ondio nahitxeko honiko honitzen, da neski hori marikontxi gaukoan, orduan 13 urtero, 12, ez jan eskan hausixe. Da, bertan hasi nintzen urtin, pini ban ez teize, honeteixik 3 liburu eskubatin, 3 liburu besti belauniko, da jentik mutilek ekarri erein keixa azurrek, keixa gauta zine bertan eskoletxean, orduan neon zan keixa azurrekin. Da keixa azurrekin pini belauna azpixen, da belauniko. Hori gaur egunin egingo baletzak, Andereño batek egingo baletzak umiei kartzela zartuko dugu. Andereño, duleik barik. Hori txarra da. Arreglia zemote bena atzamartan. Gero hori gu, gero urtikin zertu zenin, hori burgalesa oso magi zen. Gero, eukien, hautzebia asko kastite bana. Bai, regliaz bai. Eusebiak emote da regliaz, lehetxe txarrauken Eusebiak. Gero, honek Mariasun, Ibarrola, ontxe, beran naixi arrain kompra hori, ontxe, hildean naixi, Miguel Arrebi. Miguel Ibarrola Arrebi. Aletxar zen,
Gero, justo berak hartu, eta atzenengo urti eukine egon zen, Ana Orbegozo Alonso. Bilboku. Atxa zamaitxu nebanik, orduntxe eginen, orduntxe, lehenengoko esaminak azterken egin orduntxe izin. Junginen esamini itxa, estudios primarios, azterken egun estudios primarios, da junginen Juan Errementariku, Mailuz Beketxeku, eta neu, hilo junginen Gernika. Bai, Gernika, orduntxe estraineko. Esteitxe arrezko behunden, inor. Bai, iben, honen, mil horrek eta behin. Bai, baina gu Gerniken egin duen. Gu hilok bata. Hori behin patxika dago guan. Iro eta ama hori dugu. Gero eta bostekutik ama hori, ama hiru, gero eta bosta ama hiru, gero eta ama zortzi. Gero eta ama zortzi lehenengo bizituan esaminak. Hori estudios primarios eizinan gu Gerniken egin duen. Gu Gerniken gauk egin duen. Bai. Ez dago, tartin inorre nazako gara ibanik, tarteko egin. Hotxaloa, mesedez. Eta hori zer zan, horien deskoli lagan? Nik amairu urte neukitzen orduan, amalau urritxen eitzeko, da ekainin hause egin duen, Gernika juginen, iruro bata, da gaina handere inua zuminen, akortzen hause ana zuminen, Gernika hartu ondarun autobuset, eta ondarutik Gernika, eta haintxe egin duen ezamina bat, da Moskuen papela eta... Zuk ez tozu konto, banderiana konto, bizka banderi nortu sartu banderi izetezan, bandera espainola gotezan, eskolako orduan gotezan, kampun. Haintxe, pelota jokatzen duen fronto txiki bat mogu, genaurri. Haintxe postin honako, bihil baten haintxe gotezan, da nahosik, ez da, nik enariñako ertan da, bat ala bik honek nahosik, haute, Miguel Angel Erramentarikut, honetxe izetezi, normalin atate benak, horre nahosik, atate ben, hori hartze ben, lehenko kadalzo kantau, haintxe ipini atzin, eskolako atzin ipini, tente ipintxe ben, kadalzo kantau, da gero, kampun ezeitxe ipini, ja bidemo, banderi. Eta eskolak amaitzutekun, barriroken? Bai, eskoli, aratzalin laute erdiztan amaitzezanin, atza barrure. Ate hostin jotezan, horra ezako ordena, haintxe sarrerako ate hostin, hundeuken lekun, barik ati euken ezkerreko atzeko punta-punta. Punta-punta neuken ati, da, haitxen hostin, atian hostin jotezan, da... Lehur ez dugu jokin duan, Bai, eurre. Bai, estufi, haintxe zuluan ondun. Zuluan ondun, bertan. Epeletan. Nahosienak bik edo itxe bene kopaleta zata eurrean barrutik, gero ba honek itxe ben, gu niu azintzen honek Felizek eta Josema Errementarikut honetxek itxe ben. Eta gero geldi gauri bai ebakun, atzerin nahosienak, beti. Eta egurrezinik... Etxetik eruten du. Astuaz, bai, astuaz, bakotxa pasarri, bakotxekuk umien, guratzuk kargau iruzako, eroldan, nolako? Bai, eruten duen, astileteko gure, erutaku, zartu honek lehen hau, zima horrek zakuk, arizkuk. Bai, antxe zartute. Bai, horretxek. Zaku normalak. Eta meseta juten zein ezen zuek? Doktrini edo? Bai, meseta guk doktrini hobeto ikizien dut. Beste izebein hobeto. Doktrini asko moen dut. Lehenengo Emilias asko, da gero Eusebias, exagerazioa. Dana doktrini, kreo, dano gerdeaz, ointana asko galbine, orduan ikizien ditzen dana, asko. Maripazek aparte gainak, gero komunio itxeko, Maripaz etortezan, horre guri bintzet, etortezan hilebi hiru aurretik, etortezan aztin bibiderero, da motoskundo treni aparte eskola. Komunio egin bigen du noi. Guk
nik eta hiruk egin dugu bata. Bai, Jose Ignacio eta Luis Maria Nakabekuten hau hirurok. Bai. Azpi urtea? Bai, da guk astine itxeen duen, eta kontu zera, bestik eskolatik urte benin, ondion doktrini, gero laute erdiztan, ondion beste doktrini, ordu erdi, ordu bete, etxe enbierzten ikesi. Komunio inbien duen aurre irulio eta aurretik, gero laulio eta aurretik, gero. Eta gero Karizuman, akorrotez azitzu zen. Karizuman, nik feliz gezan da, bena hori Elisa junden, ni neu estenak hortan ez, hori aurrerako. Uztot hori Emilian jute zile eta hori entzun de bauke, baina nire denporan ez. Bai, hori Emiliaz, baina ni, klaro, bostut zei itxeko, goruntxe nik orduan ez dauket. Elisa jute ginena bai, inoz Don Carmelo, orduan abale, da arek pintxetan da biltzen aurrego, eta Elisa june itxe ginen gu maiztiaz, askotan. Ze ikasten zenuten eskola, zein zen materiala, liburu? Liburu, zirkupadixi, haxe honago ez da, arek egutxean, aritmetika, geografia, historia, da hori, geografia, historia, aritmetika, eta hoxe betikut, geixaen eitxoen dure? Atzena, liburu baten danak. Eberdixen, etxean jute zinen inde, biharra etxe zuen duen, bebai etxino, ez eberdiko den pori paskaldu eta vuelta. Eberdixen izan egoten asko, askotan gaina futbolin edo geltzen bainen urteten duen, paskaitxako zazorei, gu etxe inen eskola, harin jumen eskolatik itxea, asko tardau. Atzaldin zuten, bale? Atzaldin, ara korrure juten bainen akabo. Baina, gure ine zauen, gure gurazuk ezauen beste bierra eta bierra altzauen besteik. Haren burun zauen beste eskolaik eta otxoko hartzeik. Hanauen bierra eta bierra. Da, gero, ez zuko hori amaitxu zen nire txingatu zinen, urrengo hor amala urtaz? Bai, gero junitzen urte bizien, junitzen Agustinana, eskola, baina neun. Da, gero inaben ezamina bat institutu sartzeko eitxeko igualde, gero institutu nare gero zareuken igea eta institutu inaben ezamina bat, inaben aprout, nire eskola gaintza maitzuzik. Eta inin bizute, eta, karo, gero orduan urrengoko neun, hori txineban kaini, amaitxu, da gero neu junitzen Agustina Golinaz, Agustina honen Eusebion da Arrebiaz, da hintxe zahuntxurrun, da inin bizut eskola zartu bizuzuk eta inaben zamine bat batxillerin zartzeko, Idintze baina naben, produktuari. Agustina, partikularra mote bat? Bai, partikular, bai. Besta da nengoen, sorry. Bai. Baina partikularrako desizi gutxuna. Bai, partikular da, ero esamineta eta juteko eta areka itxuan beste eskoletan ebizen ebe mototzen areka, gero aparte. Bai. Gaeko eskola egitazio edo esentu zen, zozer horria, Azterrekenik izaitu nabana bakarrozan, Axe Javier Baskaitxako denporan hortzezan, zema bakarrozan da, ari nahi benen. Bario Begoñak, ez da? Iluntzin usto eta bai, zuek ibili zinen, ez da? Bai. Baina generalmentari gute bai, justo. Bai, jute zile bai. Are, gorduete, ero, zeizen bat, emotez txule bai. Eta amala urtaz amaitxu zen du nina? Amairu, azterreko eskoli bai, amairu, amalau itxeko. Amalau urruxen itxen itxunda, amairu urruntxe, ikainin. Septiembre encuentra vuestras. No, porque no, enero, niña, diciembre y oportan behatu itxinda esto. Eta gero ze amala urtaz? Gero amala urteaz, gero batzarretzen haintxe.
Antxe erdikano barik, atzatraban baina antxe batzeratzen, gure batzeratzen egun bierrazko, baina gogu gitxi, bierra itxeko. Zein zuzune bierrak? Batzeratzen, gotxe modun, orduan gehitxa. Orduan hauen bierra, batzeratzen bierra asko. Bai, da iluntzetan be, negu partin be, errezeixu errezau, ineuken tia bat, hauman aizta bat, solteri zen, ospinezi, da aretxe gero zahar dugu bauen, toladan areaz be, errezeixu erreze barek eta gut dale. Da, ero bestelan, indiarra garandu, ero hartu zuritxu, ero iluntzetan be, negu guztin be, iluntze bat libre gendu egitxe. Beti geunken zozen. Eitxeko gogu gitxi, Ni neu bintzat hautxena. Baina hori dugu Eskolako gisa. Eskolan dagoteko gisa. Da gero, urtik egin dugu, nik beti bazerrexe, gure eitxik ezauken, dana bazerrexe eta baina alako baten, aldean du bazerretxik eta baketzantu, ondorta hori. Eta zeu soldatza jontzinen? Bai, Zaragoza. Kando? Zaragoza jontzen ni. Zaragoza, lehenengo amendik autobusin garaian, da handi Zaragoza, da Zaragoza soldautzi, diru gitxiok gira, baina oso ondo batzen handi soldautzi. Amala hori bete, zeisen erun etxuen, egizten aprobi, lehenengo ontzen zerin, da egizten aprobi, sartu etxuen kurso konduktorez, txofer modun, da ina ben hilebi ero antxeia txofer egizten hemen dixen, nik karneta baneuken bai, 18 ezepta. Bai, da, 18 ezepta neuken, nik karneta tanebanik 18 egin, bai, da, hane Monkaioko puntan, zera, zaren dune kurso konduktorez, da, hane kamionaz, da, autobusaz, da, danak inik ezin dunan, baina gero herrire, da herrixen lehenengo, nire pine itxuen txofer, da, Plaza Espainia, hain bizala eta portonero Plaza Espainia eta goberno militarra eta nik errexen ibiltzen, egiten da. Txarto bat hori baina azte beti nire molda ditzen. Bai. Errexe bate zautzen mozu, besti bantzegu di, baina nik bati bena zautzen orduan de. Claro. Da, soldautzi benine, rekuerdo oso nahu, soldautzako. Hau gutxen eban denpora asko, diru gaztetako, baina diru ibapez. Zerraxen hori xeuen lehena. Denpora asko diru gaztako, ze itxen eban ofizialak erun ekosin ikarri, eberrexen erun, antxei baragutxe zerin modu, atza berdi hostin ikarri, da amaitzen harin hori erun, da kao, da libre. Baina... Baizan egutxe zein? Baizan ogero? Bai, Europak taberna baten egutxe zein duzen aldatzeko. Taberna Isa zan taberna. Amaitzeko lan anekdota bat eskolako edo... Anekdoti eskolako, eskolako, hau feliz baixo eta aukien du nint, ondo pazte gendun. Maestro pequeño eta maestro mayor da, el culo con el tenedor, ondei. Bai. Maestro pequeño, maestro mayor, hasta el culo con el tenedor. Eta zer duzan, maixo? Hau berez zer izu zen, elikap konbixantza hundi. Hau zuhuzoko ginen zen be, horreia. Gaureta gero konbixantza hundi zizan, baina hau zen, zer izu. Eta hor duen mutila hundi zik usten, alik hor duen hau. Itxura txiki nitu? Txikitxe, baina mutila hundi zik beti. Baina, bueno, gu etxe guzinen, honen ama eta honen Juana, tia Juana, zate gontzagu honen amai. Tia Juana amaia? Tia Juana, alkarra zutezine astuaz, ez niruta gure ama eta pasata, bueltan, urkixan gelditzu, alikarek egunik izeban itxen. Da, guk etxe guk izen behiga beti. Eta horrek anekdotak eta gero... Antxe, bolaketan behitxeen dut,
Modaketan, umetatik ezin du nahintxe, bota, hori txakurra hundixe, askolan da, txakurra hundixe bota eta pinian, potxilo baten txakurra hundixe, bakotxan pinitxe gero geixen jota nahi gira, azta eta hartu diluk eta horra gauzo, aztareko eskolan, ondo. Esaten da, ni baino aurretik zine, are gondion, kuadria hundixe uko bai, ongo zin, Honek gauza jasotan gitxila, hostia. Ez zuen besteko gogorik teorian ikin ezin lehoride hori. Izena etxaten akortan, askarate zein zen. Askarate zein zen, oruntetik aurra. Ogutu zaharretik, itxoso parta dauna, bideo bat. Borgainiko gaineko. Axe zela izedi askarate. Vale. Cuidando bajas en las casas. Egunen dituten da, izan behar zana, txoria biztan.